Udia ate jokadaku daueneko eta zer jaten da asko udan ensaladia, tomate ensaladia. Oin aste batzuk azokan egon ginen, eta ikusi garen ondio tomatiak batzuzela asko bertan ekoiztutakoak, baina, bueno, esan oskuen, hango azokako jentia, bueno, ja gerozta gehiago ikusten hasiko ziala, eta hori bera izango dugu izpide gaurkoan. Tomatien inguruan berba ingu, izan be, Elgetan, tomate tailerra antolatu daue, kimu bat Lorezain elkartekoak. Mendaku gurekin Aitziber Otegi, Kaixo, Aitziber, esan dut, tomatia izango du izpide, izan be, bueno, hoxe, tomate girua ja nabari da, eta jentia gogotxu dago, tomatia jateko, niri asko guztaixo tomate ensaladia eta nire gogotxu nago. Bueno, San Isidroa pasatu da ja, hori izaten da apurtxo bat, tomatia sartzen hasteko edo data hori, normalien izaten da, baina Elgetan be, data hori izaten da? Bueno, a ber, pentsatu behar dugu, data finkoik ez dagoela inoiz, azkenian datoriek urteko guraldian arabera aldatzen diala, baina pentsatu behar dugu Elgetan beti pixka bat atzera xogo ibiliko gehala, hotz handile, hotz gehiago egiten dugu. Egualdixa komentatu duzu, oso gora beratxua izaten dabil, ez da horrek zela ze eragindakon tomatia sartze askotan eta tomatia ustari dago kixen eragin eukileken. Bueno, gerozta jendia, gerozta presatigo ibiltzen da, eta ja apirila hasieran jendia eguzki egun batzuk intzitun eta ja sartzen hasi izan. Baina gero orduz geroztik egin ditu eguraldi nahiko txarrak, orduan tomate horiek sufritu egiten dute. Hori fragamotzak maura da, Jenteak eguzkixea ikusten dute fragamotza jartzen dago, tomatiekin gauza bera gertzen. Bai, berdin-berdina. Orduan, tarte honetan sufritu dute, orduan, inoiz ezin dugu jakin seguraldi egingo duen. Bihar bada orain sartuko dituztenak, igual hobeto aterako dira aurrekoak baino, orduan beraz, batzutan asmatu ezinik ibiltzen geha. Baina, bueno, ni bai esango nuke, maiatzaldera arte itxarotia nahiko ondo datorkigula. Tomatian inguruan gabitz, baina barazkixiak orokorrian, Elgetan, altitudiatik, hotzagatik, berez itxasun hori dako, ez? Bai, azkenean Elgeta oso altu dago, hotz gehiago egiten du, eta barazki gehienek hotzakin sufritzen dutenez, pentsatu behar dugu, ziklo guztik pixka bat atzeratu egingo diala. Tomatiena bueltauta, ez dakit, zeintzu dian gakuak tomatia sartzeako orduan, ez dakit zer inbierdan, zer inbierdan. Tomatiak jakin behar dugu hemen Kantario Ixiurraldean asko sufritzen dutena ezetasunagatik, ezetasun gehiagi dago. Orduan, egingo dugun gauza guztia izan behar du zuzenduta ezetasun hori gutxitzea. Orduan, hasteko landariak landatzerako orduan espazio nahiko utzi behar zaie, ureztatu oso gutxi, hor beti izaten da, batzuk esaten dizute asko gutxi, baina alik eta gutxien egin behar dugu. Eta zer da asko eta zer da gutxi, ez? Askotan noi da galderia, ez? Bai, hori zen. Noizien behin sartu ditut etxien hainbat puntu, baina gero ureztatzeko orduan, ez dakit, zenbat urbota bihozteten, zenbat ero, hori askotan zalantzat Bueno, bi hastez behin, igual izan daiteke gutxi gora berako zeo zer. Astero edo bi hirugunez behin asko da. Eta beti hori bai ureztatu behar badugu lurrera, landarein inoiz guzti. Eta hortaz aparte, ez dakit beste kakoren batzuk edo kontuan hartu behar dian? Oso garrantzitsua da, txupuiak edo altxumak kentzea. Hori, ostoa eta txurtenaren artean ateratzen diren landaretxo txiki batzuk bezala dira. Horiek kentzen badizkiogu landarea aireztatu gongo da, hobeto hasiko da. Eta gero baitare kobre tratamenduak ematea komeni da. Naiz eta ekologikoan egin, aldizka komeni da botatzea produktu hori bestela zaila izango dugu tomate produzion bat lortzea. Ez dakit, orduan egiten da jentiak eta ez dakit esango zeunken konstientean honein zaintza honein danana biharra kola eta bereziki zaindu behar dan barazki badala. Bueno, jendeak nik kotxo daki, igual ez uste bezain beste, badakite asko zaindu behar dela, baina gero batzutan hasten dianean, konturatzen dira, makila jarri, txupoia kendu, tratamendu egin. Kontu asko egin behar diala, ez da? Gauza asko egin behar diala, bai. Ez dakit, pentsatzen dut, egongo diala tomate mota asko gurian, zein ja geixen, ozeintzu dia, geixen landaketan dienak edo... Bueno, gehien, jak barietatea izaten da gehien landatzen dena beti danik hemen. Betiko tomate, borobil, forma klasiko hori daukana.
Baina, bueno, geroz da gehiago, beste varietate batzuk sartzen ari dira. Adibidez, Aretxabaletako mozkorra geroz da gehiago sartzen da, zaporez oso tomate hona dalako. Eta, bueno, geroz eta gehiago, tomate beltzak eta forma desberdinetako tomateak ere ikusten dira. Eta gure inguruan zeintzuk urteten dira onduen, horrek Aretxabaletakoa bereziki famatu da, hemen debagoienan. Bai, ondoen txerri tomateak, horiek bai gogorrak izaten dira. Hortik aurrera ez dago horrenbesteko desberdintasuna bat sartu edo bestea sartu, batzuetan batzuko betoxeago, baina ez nuke esango gaitzaren kontra horrenbesteko desberdintasunik dagoenik. Eta zaintzai dagokizunean be, bata sartu edo bestia sartu, antzerako... Bai. Mota barrixak, ez dakit, jentia atrebiten dan, oikuenak ez dian motorreik sartzen. Bai, geroz eta gehiago, noski, 24 tomate jarri behar badituzu adibidez, ez dituzu guztiak berezia jartzen, baina bai 2 edo 3 jendea jartzen juten da, eta hurrengo urtean esaten dizu, lehengo urtean hartu nuen bat, eta asko gustatu zitzaidan, da... Eta zein ja jasoten den feedbacka, mota berri horrein gaineko feedbacka, ondo urteten dira, ala ondio jentiak neixau dau, klasikoenak dian. Ez, jendia ja aldatzen ari da, ja lehen klasikoak zirenak ja ez dira hain klasikoak, eta pixkanaka Aretxabaletakoa edo Corazón de Buey edo deitzen dena, eta horiek geroz eta gehiago landatzen dira. Eguraldixa aipatu du, reportaje hasieran, eragin handixa dakolako, eta azken urtetan bagabitzu ziten nahiko aldaketa asko jasaten dagoen eguraldixa. Ez dakit horrek zela eragiten dagoen hortuan orokorrian, baina tomati daukizunean be. Bueno, adibidez, geroz eta gehiago esaten duguna da, udazkenak luzatu egiten direla, ez diela nahi azkar mozten, da orduan tomateen garaia ere pixka luzatu daiteke. Orainik horren beste ez da sumatu, baina bai egia da, orain dela 2 urte uste dute egin zula oso udara sekua, eta orduan tomateak oso ondo ateraz diran. Orduan, alde bategatik igual ez da ona, baina beste batetarako ondo datorki dugu. Hasieran komentatu du, tailerra eskainiko duzula, Elgetako gentian dago, herritiarran dago, baratzien ibiltzen dien horrein dako, zer da tailerrien komentatuko duzuna eta zer da irakutziko duzuna? Bueno, tailerren erakutsiko duguna da, hori ze distantzia mantendu behar dugun, txupoia nola kendu, tratamenduan nola egin, eta ze beste zaintza berezi behar ditun, tomateak, produzio nahikotxo bat lortzeko. Jentiak hortua egiten duenean, izaten da tomatia begiz jota egiten duen produktu horretako bat? Bai, guztiz aurrenekoa izaten da. Azkenean bere zapore berezi hori dela eta dendan erosten dugunetik oso desberdina ateratzen da eta asko apreziatzen da tomatea. Bueno, Aitziber, ikusiko dugu, eta jarra zemuz baten den, jentiak jakintza ez dakitzen zer jasoten dagoen, eta espero dugu, uda hontan jango ditugun tomatiak eta datozen udatan jango ditugun tomatiak, behintzat kalitatezkoak izatea. Hori da, ez hori.